Agur berro bat berriro Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi Hondarribiatik. Gaurko honetan Euskola Belikako 11. jardunaldia eta sailkapen nagusiari emango dugu biztadizo azkar bat. Lidera Hondarribia da 111 punturekin. Donostiarrak 3 gutxiago, 7 Urdaibai, gero Orillo. 5. Kaiku, jarraian Getaria, Zierbera, Kabo, Lekitxarra, Ondarroa, Santurtzi eta Ares. Sailkapen nagusia hori, goitik eta beti gauzak emozioarekin ditugu, baita 5. posturako lehia ere. Eta patroien sailkapenean, Etxegoien 82 punturekin aurretik, Oriotarren patroia, Unase Izagirrek, 70 puntu ditu. Getariako biak hortxe, goi-goian kokatu da, CaixaBank sariaren bila. Bueno, aurreko txandan emakumeen lehian, 11,3 kilometro orduko, haizearen abiadura, beraz, 10-etik gora. Ez du bera egin, Zerbait bada. Bai, eta iruditzen zait, urak buelta eman ezkeroztik, haizeak bera ez duela egin. Eta egin duena, gora egin duela. Beste dato bat, Orio garaipenarekin marka ere jarri duela, 10:41, lehen urtean, Donostiarraunek 10:43, estropada eremua berbera da, beraz balio du. Beste bandera bat, bai, baina estropada eremua hor dago. Bueno, guazen eskifaiekin, mugimendu desiente, zailkapeneko azkenengo traineru horretan Ibon. Bai, jauna ere zen mugimendu desiente, Tilan Otero mugituta Estriborrera, 5. sartu da Andres Peña. Eta aldaketak Baborrenean ere, bueno, Daniel Gartzia hortxe espaldatik, Adrian Cordero 5. eraman da, beraz ikusten da, pela esprestatzailea zerbaiten bila badabilela. Hemen Lekitxarra azkeneko estropadarekin alderatuta, 5 aldaketa Estriborrean, lehenbiziko aldiz Luzarraga eta Berezi hartua batera traineruaren gerri-gerrian. Eta Baborrean, ohiko aldaketak, Robles Anketik, Aritz Murphy 2. eta Kepa Arantzamendi espaldatik. Eta Santurtzin, Karpintero patroi laneta. Hori da, Karpintero eta beste aldaketa batzuk ere bai. Álvarez Pedrosa, Horra Estriborranketik, Mikel Pedrosa 2. eraman du, eta Jose Angel Gartzia berriz 3. Alexander Esteban, gaur barruan. Badoaz, hasi da txanda, eta dia batean komenta ditzagun ondarrutarrei buruzko nobedadeak, Zelaia patroilanetan, eta gaur kanpoan geratu da Xabi Zabala. Hori da, bueno, aipagarria behar bada, erraztik gaur Estriborretik Ugaitzelo 3. tostan, eta Inagei Goikoetxea 4. beste gainuntzeko arraunlariak, ohiko tostetan doazela. Bueno, gogoratu, sailkapenezko bekaldeko lehia honi begira, Kabo 51 puntu ditula, 2. txandara dituko da, Lekitxarrako 29, Ondarrako 15, Santurtzi playoffeko tokian 34ekin, Ares azkena da. 11 puntu Ares entzat. Ondarroa ongi, irtera, hori da, Santurtzi pera ere, bai. Hemendik aurrerako estropadetan presioa izango da nagusi kirolari hauentzat. Lehen ere ikusi dugu. Hanka egitea da, helburua abuztuko erronka hori da kirolari hauentzat. Eta pentsa luzeazkoa egin behartzaile denei, zera, Jesus esango dute abuztua eta pasaden astean, Osertzaldea irekin izan ginen, Miguel, eta aipatu zigun, bueno, beste garrantzitsua, patxadari eusten jakitea, eta emaitza txarrak etortzen direnean, argi, erotu gabe aritzea eta abar. Bueno, hemen pantailan, lehen aipatu duguna, Ondarrutarrei buruzko datuak. Bestainarekin, Ondarroa, Nabeta Agirrek esan digu, ustealdean mugimendu handia dagoelan kanpoan. Babes pixka bat, espadan. Zelaia makurtuta. Lekitxarrak 3 segunduko galera du momentuz, 2. kaletik ari dira gogoratu, Ares lehen kaletik, Santurtzi 2 segunduko atzerapenarekin hortxe, hemendik aurrera utxak larrutik ordainduko dira, argi dago. Ea ba. Mikel, itxasontziak ere, lehorrean. Posten gara. Bai, horten beste urtetan baino arazo gehiago, luzak eta harrapatzeko, ostera bete-betean. Zeak orain, 11 kilometro orduko. Ea ba. Beno, dagoeneko galdu dute, Barraren, Arri Gurtzi horren babesa. Beste erabateko lehia, hor, kanpokaldeko uroietan. Ondarroak arazoak izan ditu bekaldetik hanka egiteko, lesioak tarteko, urrengo astean gainera etxeko estropadera izango dute. Gaur hasiera ona. Begira Santurtzi pera ere, arraunean begira. Ongi landutako trainerua, ongi bukatu ikusten da.
Gero badakigu zer arazo izaten dituen. 37 paladan, Sigue el bola. Gaur Karpintero, patroi lanetan. Ardura askor, patroientzat. Eneko González gaztearentzat ere demoraldia hor da. Konfiantza eman dio, horrak. Balka txikia, lekitxarra. Lekitxarra, Balka txikia, lekitxarra. Eta lekitxarren entenatzaileak ederki ezagutzen du estropaderen Ja, Hondarribiko semea. Semea izanik. Ares ere orain ondo, Bai. Aresek aldaketa handiak egin ditu, gaur mutilen kokapena aztertuta, mugimentu aipagarriak, bai, Kordero, Meizoso, gero iruti bostera eraman du Dilan Otero, Peñarekin trukatuta. Sergio Enrique Rodríguez ere Bai, ekarri dut, aten du ez dagoela konforme, nola egongo da konforme, azkena baldin bat. Hor begira, nola esan duen Garbi, hor ikusi dugu, arraun batek altxa duen barbar zikin hori. Ea ba. Kirola dotorea, horrela ikusi eta lau treneru itxasuan. Txesako dugu, Gibo? Begira. Izugarri gustatzen zaite katamaranetik hartutako irudi hau. Eta ez gara bakarrak, Entrenatzaileak ere, bai. Zoko bete. Mikel Zuloak, hor Zuloak 1,2 batazbesteko olatuak. Horrek esan nahi du beti dioguna. Ekarri aldearekin, gau, irit daitezkela hundienak 2 metro ingurura. Tarteka, oso tarteka, Hor, kanpo kaldera zartu, eta lekitxarrak segundu bat errekuperatzea, dana bat izan. Bai. Hirugarren eta laugarren kale, honetik badute, hemen, badia barruan eta kanpoan. Begira, olatu, zenik Garbi ikusten. Eta izea ere bai, Hemen Ares. Abisu aurrekalariari. Anarostegi. Ara. Une txarrean. Aresek ziaboga oso ona. Ona. Orain Ondarroa, segundu bat gehiago. 4:56 Aresek. Ondarroa 4:57, 4:58 Santurtzi eta Lekitxarrarentzat. Ea orain, bigarren luzearen hasiera. Alaxe dira ba, Laurak segundu batean. Orain haizeak 12-13 kilometro ordu. Mendebaldeko ikutuarekin. Nolatua. Estribor lana barrurantz, estribor lana. Begira orain, dana parea. Eta Ares aurretik etorri dena atzera. Santurtz, bera jarri da buruan. Bai. Eta epaia bandera astintzen. Nori? Ares bigarren kalera etorri da, nabarmen. Ares etorri da bigarren kalera. Eta hor, Santurtzi eta Ondarroa, bakoitza bere kalean. Bai, ertzean. Beno. Ara. Oraindik bere kalean. Ara. Baina bere kalean. Baldera aldatu du, epaileak. Baina bere kalean da. Urdina nori. Santurtziri urdina. Biei aldentzeko. Bai, baina urdina ikusi dunik. Bai. Santurtziri. Bai, barne lineatik konfirmatzen digu. Bere kaletik zigoan, Santurtzi. Olatua Ondarroak. Ondarroak segundu bat, Santurtziri. Biak ari dira, hor errentatxo hartuta. Lekitxarra eta Ares postera. Bai, zuzen lehen bi kaletatik doazena. Genarok aprobetxatu du, Baina Santurtzi ere poparian orain, izango da lehenengo aldia, demoraldi honetan, poparian txukun xamarari direla, izan ere brankaz eta hobetu ibili dira, baina kosta egin zaie. Oso garrantzitsua da orain asmatzea. Epailaren zato solantxarrak, bakoitza bere kaletik anzelaia, bakoitza bere kaletik doala, orain ez. Orain Ondarri doa, bigarren kaletik. Epaileak kasu ez egiteagatik atera diola Santurtziri, behar bada bere kalearen mugan zen, baina epaileak erabakitzen baldin badu zuba horrera eta bestea istriborrera, kasu egin beharra dago. Erne, Ares asko ari da sufritzen, 7 segunduko atzerapena, zailkapeneko azkena da Ares, Erne. Bueno, orain tarte handiagoa daude, Ondarroak 2 segundu Santurtziri, Lekitxarra bostera, Ares aspira,
hirugarren eta laugarren kaletik Bizkaitarrek aprobetxatu dute hau eta beste ontzia, Lekitxarra, Bizkaiko beste ordezkaria, 4 segunduko atzerapenarekin eta Aresekin beste lehia batean sartuta. Baina biak bizi-bizirik oraindik, Haizea nondik sartzen du. Gaur, haizea eta olatuak norabide berean jotzen du. 270 metro eta badatoz sartu dira portuaren babesa badute eta Aresek orain, Beste berezitasuna estropadaren honetan. Badiaren barrukalde honetan, batez ere lehenbiziko kalean markatzen duela olatuak. Hortxe olatua, hori da. Eta alderantziz, laugarren kaletik txikixiago. Ares dator orain, beste guztiak baino, azkarrago. Aresek badu, eta ontzia, Amilibiaren modelo berria da. Eta batzutan izaten ditu horrela abiadura hundiko momentu batzuk, eta ateratzen dio zukua. Hori ontzia probatu duten entrenatzaile guztiek, esan digute, alegia, abiadura punta handia duela. Beste gauza bada, ze zalantzak eta ze keskak azken azarenean ikusi dugu entrenatzailea hori ere bila ari da. Ezin lasai egon eta, bueno, ondarroa da aurretik eta beste hirurak segundu bateko tartean. Orain barruan, Santurtzik gehiago sufritzen, Ari da betetzen, espero genuen olatuekin, aizearekin, nola bait, Gero badakigu, itxasoa, gure teoria donak lertarazten dituela, baina ari da betetzen. Eta hilabete hau oso luzea izango da, talde hauentzat. Maila eman beharra dago, hemen jarraitzeko Euskola Liga. Bestela, akabo. Ondarroa, zoragarri, Errentarekin, 5 segunduko errentarekin ondarrutarra. Pres. Oso azkar sartu da Lekitxarra, oso azkar ere. Trabestuago, Santurtzi. Irteeran. Santurtzi azkarra baterako. 9 eta 54. Aurrekalariari hori gintzaio, hemen Aresekoari, arazoren bat, Eta ontzia geratu egingo zaie. Teijeir hori, ez du askori galdu, baina arraun erori zaio. Baina, segunduren bat behar bada bai. 5 segundu Santurtziri, Lekitxarari 5, Aresi 7. 2 segunduko galera, Aresi. Eta ontzia geratu, eta hori berriroren martxan jartzeko, indarra xauzi behar. Lan erditan, Antiguako amak 9 eta 54. Ikus ezagun hemen gertatutakoa. Begira, askotan gertatzen dena, Mikel. Traineruak baliza jotzen duenean, horrek eragiten duen balantzarekin, aire. Arrauna, kanpora. Graziak orain kablea erabiltzen hasi ziren. Bestela, beste maniobrari begira. Hori da. Arraun txikia falta. Ondarroak 6 segundo, bi traineru Lekitxarra eta Santurtziri. Ares, 8 segundora. Ea orain, ikusi nahi dut, kanporantz Santurtzik bilatzen duen laugarren kalea. Hemen, jotera. Ea ba. 37 palada, jotera. 35, Ares. ¡Ahí va Rivero! Carpintero. ¡Ahí va, voy! ¡Va! Vamos, Toni, me cago en tío. Zenteozar, tegin beharra dago, badakite. Andoni Gartziari. Hor, Andoni Gartzia, gaur 5. kostan. Alexander Esteban. Bai, lautik, eta kanpoan Txila Biudez. Hori da. Txila Biudez azken asteburu hauetan estropada bat egiten ari da. Abestea Estebanek egiten du. Hori da, gaur hanketik, Alvarez Pedrosa, Ruben. Bigarren tostara eraman du, aurrera Pedrosa, eta Gartzia 3. Baborra gutxiago ikutzen du, Paul. Baborra ez du ikutzen. Aurrekalari ere moran, gehienetan bezala. Bueno, Lekitxarra 6. Bi traineru, Ondarrutarren egoera orain, ona, oso ona. Zelaiak 10 eskatu du, Hor, irudi horretan garbi ikusi dugu. Santurtziko arraunkera ikusi Ondarroarena beste eskola bat, Toletak behar bada urrutiago, Ondarrutarrek, gehiago itzanaz. Gogora ezagun, une batez K-Ligan, hauek izango dira gero, playofferako aurkariak, San Pedro dela liderra, 84 punturekin, Arkote 89, Hirugarren Pedreña 84rekin. Bihar izango dute estropada hemen bertan. Eta Galizian, aurten, estropada kopura mugatu xiago edo,
Espainiko txapelketa dela eta jardunaldirik ez asteburu honetan guztira 14 estropada, bederatzi jokatuta, Beuda lider 104rekin, Beirak 101 puntu, bi hauek playoffeko txartelen jabe une honetan, eta Tiran hirugarren Urruti 92 punturekin. Ares ikusi dugu, denok ongetorri da barrurantz orain zungitu behar. Frankaz, Larri dabil, Larri, 10 segunduko galera, Santurtzik bederatzi. Iruditzen zait, kaleak ere ez diola laguntzen, Frankaz aritzen. Bai, Alaxaguak zer esan duen. Santurtzirekin apurtu, ontzi bateko tartea dago, Lekitxarraren alde. Beno, ea orain Soterak zer egiten duen, 13 minutu terdi, dagoeneko, gorputz horiek neka eginda, burua ere lanean hasita, ea usteko gauza den, makartitero. ¡Sigue! ¡Este no es el momento, chavales! ¡Este es mi momento! Begira zer dibe. Ea ba. Illa lari metro oraindik balizara iristeko. Hoita mazazpi pala terdia, lehen ere bai kanpora. Bukatzeko esanez. Hanpa horra ere. Jauzpe, ondoren bosgarrakoan. Hartzen ari zen, hankaian, edu nahi zenean. Hortzak iztutu eta aurrera. Beti izaten du, gora beraren bat, kirolariak eta beti. Nola ingo du ba kale, pa horra. Ezin du kale egin, segi. Hor, entrenatzaileak Sufritu eta eutxi. Egira aurre hori, branka hori, otore, oso uretan. Lekitxarrak ondo. Oso ongi Lekitxarrak. Franka Solain ongi. Eta orain, Larri ibili, propio, ziago hartu, eta ez oten oso zabalaterako ziabogatik Lekitxarra, Gero olatuak aprobetxatzeko, zerak gehiago ukitzeko. Hemen dira ondarrutarra. 100 metro pasatxo, hortxe dira, azken ziaboga egiteko prest. Zelaiako eskatu du, hogeikoa, jokatzeko. Irura urbildu dira, Bai, errekuperatzen. Aurretik ondarroa, baina 3 segundora Lekitxarra. Eta Ares orain, Santurtziren aurretik. Iker Muri ondo, Josu Nakazaga, eta ondoren Iñaki Errasti. Ea ziaboga. Helikoterotik ikuspegia. Kotulen esan du. Baroztegik, Korostizak ere bai. Santurtzik eratu inda. 15 eta 16, ondarrutarentzat. Lekeitxo hori une txarrean etorri zaio olatua. Hor baga handiak dira, Lekitxarrak irura, Ares 6, Santurtzi 7, 15-16, ondarroak 15 meretzi Lekitxarrak, 15 eta 22 Aresek, 15 eta 23 Santurtzi. Begira, Mikel, Jurri Goroztiz errazatu, olatuak une txarrean arraun atera. Desorekatu eta, bai. Eta orduan, arraun txikiak bere lan egitari uzten dio, atzeak ez du giratzen, eta treneruak giratu egiten. Maniobra erdian 2 segundokoa zen diferentzia orain Laura, ondarroa Lekitxarrari lau. Lehen oso azkarretorri da ondarro handi. Ares bederatzira, Santurtzi 10-era. Patipat bi hauen artean, zelkapeneko azken biak izanik, ekaren arteko lehia hori oso garrantzitsua da. Azkena matematikoki joango da zulora, maila galduko du, azken aurrekoak beste txarteltxo bat izango du playoffean. Ondarroa gora, 5 segundu. Olatuarekin. Hirugarrenera, Hanka. Hirugarrenera. Bai, gainean. Anzelaia, Arenarezlea, Rampaldora igota. Ares eta Santurtzi erortzen, 11-12 segundora. Ongi bukatu zorendik, Antiguako ama. Bai, gora egin du abantzaileak, Bai. 6 segundo. Santurtzik ere ematen du aurre hartu diola Aresi, segundutxo bat edo bi. Lehen, bigarren luzean ere, hirugarren eta laugarren kaleak oso ongi etorri dira, baliz hartu eta horrengo 2-3 minutuan. Eira, arraunketa hori, Presari gabe bukatu. Behin arrantzaleen kaia pasata gero, hor egoera pikin bat alda daiteke. Ondarroak 5 segundu eder Lekitxarrari. Ongi arraunea. Santurtzi eta Ares 13-era. ¡Segui, atera! ¡Segui! ¡Estribor, segui, atera! Antzer esan dio, osertek, Oser. Estriborrak. Bai. Handik sartze baita dana, handik estriborretik. Aizea bezala olatu. 6 segundo, ondarrutarren errenta oso ona da. Eta atzean tiroa. Santurtzi eta Aresen artean. ¡Salta! ¡Estribor! ¡Estribor! Aresek amaiera egin du oso ona.
Bai, hemen, lehenbiziko kalean Hirurehun metro horiek oso onak egin ditu, bigarren luzean. Ez dakipa ez ote dena, urte osoko edo uda osoko Ondarrutaren estropadarik onena. Txanda irabaziko dute, Garbi. Gogoratu 10garrenak direla zailkapenean, Santurtzi baino puntu bat gehiago du, ez besterik, bat bakarrik. Arraunean ikusten, ongi bukatu zurekin presari gara. Estriborrei honek ere. Santurtzi eta aurretik jarri da artekoa ikaragarria da, bai. Olaturen bat hartu du. Zotera. Hor, begira. Ondarroa eta Lekitxarraren artekoa orekatua dago, lau, 5 segundotan hor dago. Dagoeneko hasi da. Haizea orain 10-etik bera, 8-9 kilometro orduko. Mendebaldeko ikutuarekin dira. Aniru eta ere. Santurtzi estropada, obarkatu, Ondarroa estropada ederra egiten ari da laugarren kaletik, eta ematen du amaierara arte, hortik jarraitzeko asmotan direla. Bai, egiten duena apur bat, begira, Lekitxarra dator nabarmen orain, 0 kalera. 0 kalearen bila. Eta atzetik berriz, Ares, tiroak. Aresek hartu di aurrea Santurtziri, segundo bat, Aresek Santurtziri. Begira, Santurtziren enfilazioa. Nabarmen, Bai. Begira, zeuga den postu honetan, 0 kalera dator Santurtzi. Ea ba. Ondarroa aurretik Garbi, baina Lekitxarrak jan indizkio, 2 segundu jan dizkio. Orain bi, Erne, Lekitxarrak azken amaiera honetan, eta lehen kalera etorrita, zerbait errekuperatu du. Ondarroa aurretik, orain ontzi erdi bat Lekitxarrari. Eta 51 bat paladan, Ares eta Santurtzi. Eman eta eman biakor, badakite zer dagoen jokoan. Ondarroa aurretik, 2-3 segundu Lekitxarrari, sufritu eta segi bere kaletik, Bai. Segi. Eutxiko dio Ondarroak, Ematen du baietz. Bai, eutxiko dio. Sartu gara azken 50 metrotan. Eta atzetik zer? Ondarroa. Bai, Atiguako ama, bai Lekitxarra. Ene. Santurtzi eta Ares ematen du, Ares. Bai, Galiziarrak. Ares, bai Santurtzi. Ostardi bat. Utxaren urrengoa, baina hor puntu garrantzitsu bat joan da Galiziarren alde. Lehen txanda beraz, hemen Ondarribiko 15. bandera jokoan delarik, Ondarroak irabazi du 34. Bigarren Lekitxarra, segundu terdi gehiago borobilduta 26. 27 eta 31 Aresek eta 27 eta 83. Segundu erdi bat momentuz Aresen alde, iragarkien ostean epaimaiko datu zehatzak. Agur bero bat Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Hementxe Hondarribian, 35. bandera dugu jokoan, Mafresariare bai, zailkapena, Ondarrutaren aldekoa da, beraientzat lehen txanda, 20-14 Lekitxarrak, 2 segundu gehiago, 20-16, Ares irugarren, 20-27-0 eta segundu erdi eskaz batek puntu bat eman dior Santurtziren aurretik Galiziako ontziari. Aurrera, Sara Gandara. Genaro zelaiarekin nago hemen, zorionak. Eskerrik asko. Ze estu dagoen zailkamena behaldean ez da? Bai, oso estu. Denbora gitxixan sartzen gara treinero asko eta deskuido bat beste, hor sartzeko behian da, behintzate tanda irabaziro da posik. Konta iguzo baldintzen inguruan, Genaro? Hemen giro onado, dike arte gu babes eukireu gero bado pixkat bagorretik sartzen da olatua, baina bueltako ere bado aprobetxatzeko olatua, eta han aprobetxatzen doanak, gero hemen, egurra. Esan dugu, zailkapena estu dago, txanda irabazteak asko balio du. Bai. Txandi irabazita arnazia hartzeu,
temporada hasieran ez ginen pentsatzen hor behian eoti ere, sartu ginen hor behian, da orduan gauzak azkenian kostau etxen dira ateatzen, baina gitxika atzeatzen den burua pixka gurut, eta gora behi da jartzen gehan. Eta gero nahi nuke esan ere hemen salidan eukireula Rifirra Feba juezakin ere esan dixeula, han zozela enbarkazioa doz, laugarren kalian sartuta, esan dixeu hango dozela eta horrek entzeko, eta esan digu, berdin salide ematea guaz. Jarri eta salide ematea guaz, ez gozorregin adoz. Entzatzeko handik lehenengo enbarkazioak endun bihar diala guk erten alizateko. Hoize bakarren nahi noan ezan. Bueno, zure mesua argi dago, eskerrik asko Genaro igotzearren. Bale, eskerrik asko zuei. Genaro, Zelaia Ondarrutaren patroiaren adierazpenak eta epailearekin izandako goraberaren berri ere eman digu. Noski patroiak ikuspegi garbian nahi du, aurrera begiratu eta ez du ontziri nahi bere bidean, baina epaileak ere, seguren nahi pentsatu du urruti dira, zuzenduko da, antolaketak baditu hor marinelak, bueno, betiko lehia, ez? Ulertzen dut Zelaia, Betiko lehia, Era ba, nik ere bai. Hainbeste jokoan euki, eta badiru hau aridek ari behar delako ez. Hor kaltea handi egiten du. Bueno, guazen eskifaien aurkezpenarekin, hemen lehen kaletik Jose Luis Korta, eta ababorreko mutilak horiek, hemen estriborrekoak, ontzi indartsua gaur uretara. Bai, behar bat igarriena, taku estriborretik jarri duela, azken aldien baborretik ikusi du gehien bat, eta hirugarren tostan, da gero mugimentuak. Repeto bosgarrenera, Daniel Gartzia sartu da gaur espaldan, eta baborrean behar bada nabarmena, Ander Bilbao ekarri duela bigarren tostan. Bueno, hemen zierbena, eta berriz ere, Jon Elortegi bera barruan kontrankea. Berriro ere, David Dudan, estriburranketik, Daniloren prankaldean bosgarrenean tebili du, Alberto González hartu da, eta baborrean aipatuko nuke Mikel, Urkiko jarri duela hanketik, eta Aitor López arrobikoa espaldatik ari dela. Hemen Cabo da Cruz eta Cabori dagokionez, nobedade nagusia, Mario Brionda, beste urte batzutan dozena bat estropada egiten ditu, eta aurten lehenengo aldiz da. Hori da, hortxe hirugarren tostan, Mario Brion, Nikolas Boubeta, sartu du, eta gainerakoan aldaketa oso gutxi, Cabo da Cruzen, lojo mugitu zenetik, badirudi, egitura horrekin konforme dagoela. Vázquez. Eta hemen getariarrak, bihar etxeko estropada dutelarik, eta oso asteburu berezia, esan daiteke, Lararentzat, gaur aipagarria da, Istriborren nola dantzatzen dituen gizon batzuk, eta Delaoz gaur Jonander, laugarren tostan erdi-erdian. Bai, pasaden azte bukaren esan genuen, Jon Larrañaga urte hasieran uste baino gehiago ari dela zera egiten, errotazio asko ari dela egiten, eta gaur, lekeition, pasaden igandean, txanda irabazi zuen, ontziarekin itxasoratu dela. Ara, horre ikusten dugu, urak horazi da, eta litekena da, ura litekena ez. Oraindik ere, indar gehiagorekin bultzako du korronteak barrurantz. Bueno, lau traineruak egoki kokaturik ikusten ditugu, bandera txuria gora, Erne! Semaforoa, berdea jarrita, eta zira Jaun Andreok. Balekoa. Bai, garbia, bigarren txanda. Aizeak bera ginean du, Mikel? Momentu hontan, 5 kilometro orduko. Eta txandan, aurreko txandan, 9,4, konparatzen badugu emakumeen ligan, Eskotren ligan izan dakoarekin, bera. Emakumeen txandan, 11,3koa izan da bataz bestekoa, gizonen lehen txandan, 9,4koa. Eta une honetan, 6 kilometro orduko. Anepalia banderarekin, Anepalia banderarekin, ara, Cabo Baborrera. Nabarmen hirugarren kalean delako. Aizea Fernandez, Epaile, zuri atera dio. Horren bara zurik ere iztio egiten momentu. Bugara doa, horrez dago arazo. Miguel Mikel Aize beherakada honekin, tanden arteko, kaleen arteko ezberdintasunak berdin du egingo dira. Ikusiko dugu, 1000 metro falta dira, minutu bateko lan egin dute, segundo batean dira laurak, eta nolako zierbena ikusten dugun gaur. Izan ere, 5. bukatu liga, edo 7. bukatu, koska badago, eta 5. postuan orain Kaikuk 62 ditu, errenta honerekin ibili da, baina azken estropadak kaskarra izan zen, azken aurrekoak izan ziren, eta hortik etorri da orain hurbiltze hori. Getaria Kaiku baino puntu bat gutxiago du eta zierbena postera da. Urruti Cabo 41 batera, Caboren leia mailari eusteko talde hoien artekoa da. Beste leia bat, lehen txandan aritutakoak, dira erreferentzi zuzena Caboren. Begira, hor Cabo zierbenaren kalean doa, niri iruditze zait, orain ez diola enbarazurik egiten, oandoan lekuan joan.
Garma Patroi, ez dugu aipatu, Bai. Kaikun, Bizkaitarran, Cristian Garma Patroi. Aurrena Giaztik, hori una ezberri. Bai. Gaztea da, baina legezarreko patroia iruditzen zait. Legezarrekoak nolabait esateko ez ziren hain urduria, baina mutilak animatzeko modu horretan eta euskeraz ika nola jarduten den hor guztiak. Ematen dio beste entzunda bakarrik izan zitekeen, ez? Bai. Azteko bertako euskalkian ari dilako, eta bestetik, aste honetan albistegitarako esan digu, konfidantza hartu duela, ez beste patroiekin eta treneroekin aritzeko, baizik eta bere mutilei ere agintzeko, erabat, lotxagabe aritzen dira. Erne, berriro abisua kabori, 5 metrokoa da, tartea. Treneru bateko aldea badu, Zierbenak dagoeneko. Nik uste dut hor, ez diola enbarazurik egiten. Bueno, hause da, momentu zenen albistea, tirabiratxo hori. Bien bitartean Kaiku, Zierbenaren parean kokatu da. Eta Kaiku badaki, Frankaz lan egokia egiten. Hain zuzen, kortaren talde galaktiko hartan ezaugarri nagusinetariko bat horixe izan zen, Zein ongi joaten ziren 2009an, talde hortatik Kaikun bi geratuko dira. Pascual Bera eta Gomez. Aurrekararia. Pascual eta Price. Markatuz. Kaiku eta Zierbena aurretik. Astero berdina esaten du. Kortaren zodiakaren aurrean. Honek ere badu bakatza, animatzerakoan, eta hots propio, Cristian Garma. Beste giro batekoa, Horiarra eta beste, mariner giroko bat dudarik gabe, baina beste ikutu batekin. Begira, arraunketa begiratu, nola etzaten diren getariarrak, nik uste dut hori datorla, beti dioguna. Entrenatzaile bakoitzak bere eskola du, iruditzen zait toleteak urrutiago dauzkala eta arrauna nola baitere, etzaten direnan urrutiago geratzen zaila. Zierbena eta Kaiku. Txanda buru, lehen referentziarezek 4:56, gero ondarroa izan da hortik aurrera nagusi. Horrik Erretxabe, agartzia... Zierben aurretik, Zierben aurretik. Kaiku bere, ziaboga ona, Eta 53, Zierbenari bezala. Getariari 4:55, gero Ares izango litzateke, eta 5garren kabo, baita ere 4:56 Getaria. Ziztu bizia. Bai. Kaikuk ikeragarri ondo hartu du ziaboga, ikeragarri azkarratera da. Eta gero... Zierbenari bat, Getariari 2. Argi Getaria. Eta begi kolpez bakarri buruan jarri da. Kaiku ere hor dabil, Zierbenare bai, kabo geratu da. Hau da nabil! Aiman! Eta hau! Aitun karak! Gainetziak! Unase Izagirre, Gainetziak. Eta behin! Gomez karak! Aurreko txandan ere, handik 3. eta 4. ziabo batu eta... Kriston olatua dio. Bai. 2 segundo. Segiko nantzen Zierbenari diogu. 3 Kaikuri, baina besteak ere ari dira hartzen, Hay que acabar un poquito más, chavales. Kaiku. Nos estamos marchando. Atrás, campeones. Kabo, 4 segundoko atzerapenarekin, baina erne datu honekin, Kabo txandako azkena da, eta ondarro baino segundu bat bizkorrago datu. Aurreko txandaren garaia izan da, aurreko txandako azkarrena, eta aurreti dator orain. Giroa lehuntzen ari da. Eta orain zer, Zierbena Kaboren kalean. Hori da. Hor bidali beharko luke bat Zierbena. 4 segundotan dira, argi. Artea txikia dira. Begira, Getariari olatua nola sartuko zeren estriborretik, Zierbenena bigarren kalearen jabea da. Orain bat, hor, olatua. Getariari olatua, bai. Bai, Getariak olatua,
Hori benetazko olatu. Argi! Bandera txuria berriro. Nori ordea? Kabori? Bere kalean ez aldo, ez da? Niri ala ere ditu zeilen. Ja, laukia ikusteko moduan garen. Kabo bere kaletik. Zierbenari orain, zierbenari. Baina, ez. Orain kabo, hori da. Jabea da, ertzean dago. Konforme. Ertzean dago. Ondo ateratakoa da. Bandera hori. Getaria bien bitartean, tartea zabaltze. Zierbenari 3, Kabori 5, Kaiku sufritzen lehen kaletik 6 segundo. Gure honetan, Kabo eta Ondarro aurreko txandako garaia 8 segundu bateko tartean. Kaiku 6. alitzateke. Kabo kolatua. Argi, Kabo. Zierbenak ere, txandak ari dira hartzen olatua hor. Nik uste arrantza kaskarena Kaikurena dela luze honetan. Kaikuk estropadan sartzeko orain egin beharko luke. Badia barru hontan, Aurreko txandan, Aresek egin du hori. Baia barruan, bizi. Getaria nagusi. Zabaldu! Ikusi patroiaren dantza. Non Larrañagaren ahotsa. Bukara eskatuz, 36 paladas. Aize agora, 13 kilometro orduko. Han berriro ere epalea. Laukiak zer dioen. Orain Zierbena. Orain Zierbena da. Azkenean, ibilian. Hala jo barretute. Bian naztuko dira. Argi. Zierbena da 3. kalean, hor nabarmen. Bai, eta Getariak hanka, 6 segundo. Hori gertatzen da. Tirabiran sartu eta aurkariak errenta zabaldu. Ez dakit Zierbenak Mikel Gerra hontatik ez erronik aterako duen. Begira horrein Kabo, begira nola datorren Kabo. Kaiku 9 segundoko galerarekin, Erne estropada punto hontan Kaiku azken alitzateke Lekitxararekin batera. Gero Lekitxara errekuperatu eginda. Kaiku ondo dator orain. Obarkatu gorria Kabokoa. Bai, oso ongi ere. Bai, gainera gora etorri dira. Zierbena, venga, guazen, burukan sartuta. Ia bitaineru Getariaren alde. Han esperantza balizaren bila. 37 pala, Getari. Ondarro baino, 4 segundu bizkorrago. Ondarro izango litzatik orain bigarrena. Horrela bukatuko balitz, bai ona, gaurko arrantza Ondarrotarrentza. Hor da Getaria. Gerretxabe prest, ongi trabestuta treneru hori. Arraun txikia sartu, eta abante. Arantxe 9:50. Bueno, Kabo eta Zierbena oso parekaturik, 5 segundoko atzerapenarekin, orain dator Kaiku. Lan erditan 9:55 Kabo eta Zierbenarentzat. Kaikuk 10:00. Beraz, 8. lan erditan, 8. Kaiku, orain arteko apalena. Berriro Brankaz, Getariak Zierbenari, 4 Kabori ere bai, 4-5. Kaiku maniobra ostean, 9 segundutxo bat errekuperatuta. Asko sufritzen Kaiku lehenbiziko kale honetatik. Bai. Niretzat gaur, txarren. Eta honena 4. 4. kaletik, Ondarra ongi moldatu da eta Getaria ere hemen. Azkarrena da oraingoz. Eta eskalearen gatik, barka Mikel. Horrezko txandan, esan behar nuen, 4. kaletik Urdaibai arituko dela, 3. Hondarribia, Orio 2. eta Donostiarra lehenengo. Begira hor poleioan ikusten dugu, Mikel. Ilungune horretan, olatuak nolabait ere eragin gutxiago du. Eta zuriguneetan, argitzen denean hor, bai. Hor olatu gehiago. Beraz orain Kaikurentzat eta kontran izango dute, eta babesa izango du, Getariarren nolabait ere beltzune horretan. Behin arrantza portutik kanpora, hor bestelako kontuak. Egurra eman beharra da. Bueno, orain, abantailak egon kortu ditugu, Getariak Kabori eta Zierbenari 5. Kaiku urrutiago. Hala ere, Kaiku orain, aurreko txandan aritutako Santurtzietaren zen denborak hobetzen ari. Eta Getaria izango litzateke azkarrena eta lehen txandako garaia Ondarroa 2. Hala, Zierbena.
Segi honen joan da! Segi honen Zierbenak, segi! hogeita malau palaterdi. Berak esan du, astuntzen eta moteltzen ari zaigu pasada uretan. Eta ezagun du, hau Izagirre berriz. Segi katze! Hemen ez dago olako konturik. Segi! Hore txabe! Ariz barruan ostia! Hori da, Eta guai! Akarremate begiratu du. Hor espaldekoari. Bixua. Eta guai iker gungoen! Eta bihar etxeko estropa da, Getari arrutza. Etzi bat! Ere muek guzteko gogoa badut, Azkeneko urtetan askotan joan izan gara ara, kae bat ligakoak ikustera, baina treneruik honenak, Getariako ere bere txortan gogoa badut. Ea nola moldatzen dire. Eta kabok segundutxo bat hartu dio Zierbenari. Bueno, azken estropa dauetan, Galiziarrak Zierbenarekin burrukan, ikusi behar da nola ziren, orain dela 3 edo 4 azken buru, zuloan. Beste sentsazio batzuk, transmititzen ditu orain. Bueno, dagoeneko libratu dute babesa, Kaiku, Santurtzi eta Ares baino 3 bizkorrago txandako azkena da, baina beste bi hoiek, Santurtzi eta Ares, motelago ibili dira. Eta Kabo eta Zierbena Ondarrunen atzetik izango genituzke. 2 segundu gehiago, baina lekitxarra baino 4 bizkorrago. Eta Mikel, ohitu egin gara, dagoeneko Getaria bigarren txanda honetan txanda buruan ikusten, baina ikeragarri egiten ari dira urte hauek, Oso perfil ezberdina dute gainera. Bata da Kaiku, igo berria. Zaten duzu, bueno, Kaiku koroaren jabe da, txapeldu 3 aldiz, baina Getaria talde apalua da, debutaria dira, herri txiki bat, gehienak arrobikoak. 12 gaur. Gaur ere 12. Orduan beste nolabait balio bat ematen diozu, Arraun elkarte honek hemen gora etorri eta orain erakusten duenari. Bueno, Getariak Poparian bakarrik ez. Poparian 3, errenta, Ondarroari eta Kabori txaldakidei 4, orain aurkariei 6, Kabori eta 7 Zierbenari, Brankaz ere bai. Getariaren inguruan, Getariako arraunlariak bete-betean betetzen dute azken urte hauetan nagusitzen diren arraunlariaren perfila, Jende harina eta abar eta abar. Eta oso bloke zenduan denbora asko, urte asko lanean elkarrekin. Eta beti itxasoan. Sari bukatze! Olatu zatorre! Hala. Eta ikusten dugun. Diferentzia gora, 7 segundu. Zenbat balio duten abisu horiek, olatua zatorrek, eta arraunlariak prestatu egiten da, kolpea jasotzeko. Kabo eta Zierbena orain Ondarrutarren denborata. Getaria 7 segundu azkarrago. Segi! Segi! Segi bost! Laizter abisua. Etxe bost palada. Bat. Ez ditu 3 palada galdatu etxabek. Zaz. Etzea gira. 15-8. Banderak trabert, pasa, Kabo joan egin da. Bai, aurrekalaria ondo. Bai. Eta hemen Kaiku. Eta Kaiku arteratzen hortxe, gain gainera. 10 segunduko atzerapenarekin. Kampo kaldean beraz. Getariak 15-8. Kaiku hartu du niretzat baliza oso ondo. Orain, ze tarte handia, Zierbenari 9, Kabori 10, Kaikuri 12. Kaiku orain di burrukarako da. Laugarren kale horretan, berriro esango dut, lehen Ondarroak orain Getaria, baina buelta hartan, buelta eman eta segituan hanka egiten dute handi. 12 segundo, Zuarezko tartea lortzen ari dira. Ondarroari, lehen txandako garailari 9. Kabori 12, Zierbenari 13, Kaiku 14. Kaiku lekitxarraren denboratan orain. Erraz guazti nola esan duen, Ea, Zierbena berriro Kaboren kalean. Temati, Kabo kanka egin dio. Eta Kaikuk Zierbenaren kalea libre. Bai, aprobetxatuko dute. 2 segundu Kabok Zierbenari. Getaria egan egite, 11 segunduko tarte. Ontzi bat hartu dio Kabo Zierbenari, Eta Zierbena Kaiku oso gertu ikusten du. Horrek psikologikoki suposatzen duen guztiarekin. Mingarria hori, oso mingarria hien. Galipoak sufritzen.
Lekitxarraren atzetik lirateke orain. Bosgarren, Zierbenako. Una hora y nos pasamos más. Abek sarritu dute. Bai. Hankarma. ¡Atrás! ¡Nos estamos marchando, chavales! ¡Ahora Ara. Getaria bai, Getaria joan da. Getaria Kabori 11. Atzetik Zierbena eta Kaiku. Burruka izango dugu, Gaur ondarroa jo dezake Mikel. Hauen artean. Ondarroa Ondarroan puntu ez sorta da egun ederra. harrigarri izan daiteke gaur. Puntu sorta polita sartuko du hor. Batipat Kaiku eta Zierbena erortzen badira hor tartean. Miki! ¡Eraman bat! Gaurkoa zataztekoa. Santurtzi eta Ares entzat izango da. ¡Akatu lotore! Ia geratuko dira hor urruti xama. Anolatuak. Ea. Getariak zazpi, Kabori orain 10. Ziago batik orain. ¡Irabazi nahi diak! ¡Ose, Miki! Irabazi nahi diak. ¡Eraman Bai. bat! ¡Eta Zer baina, txanda edo bandera. Zer Bueno. Txandarekin konforme izan. Aldaketa beharko lukete. Izugarria. Ernekoa lan. Begira, Gozatzen. Ai, alaxe datu. ¡Sagi 1 minuto! 2 minutu. Segi, gehiago, venga. ¡Guanyo! Oso ondo arraunea. Patroi veteranoaren zera dira, horiek erreferentziak emateako, eta abar esan eduke. Nortasun handiko patroia. Eta ikasketak ingeniaritza arlokoak. Jauna. Bueno, epaileak ere lan egin du ara, jarri du errespetoa. Soldata irabazi du. Bai. Soldata irabazi du gaurkoa. Orain gaina, Kabori 13, baina erne, 2 segundotan datoz Kabo, Zierbena eta Kaiku. nivel Mikel, epaileek ere ez daukatela eskapurik, oinbeste pantalea, oinbeste Bai. GPS eta bar, Bai. hobetze aldera, kontrolatuago daudela, alde horretatik ere. Txandako bigarren postua garestia dago, Ondarroak Getaria baino 9 segundu gehiago, estropada puntu ondan, azken 250 metroa falta direlari. Kabo eta Zierbena parean datoz, eta Kaiku bira. ¡Ose, Miki! Ona, ekari bat! ¡Eta bai! Goita maze paladan Getaria, hauek ibilian. Haundia ari dira egiten Monote Getaria. da biltza, bakoitza bere kaletik oraindik. Bueno, segi ba. Zierbena eta Kabo 13, Kaiku 16. Ongi epailea, hotz. Azken metrotan sartuko gara. Azken txampak erabakiko du. Kaiku atzean geratu da. 2 segundo, Kabo eta Zierberen arteko lehia. Aurretik Getaria. Eta Ondarroa lehen txandako garaia bigarrena izan daiteke. Lekitxarraren denboratan datoz orain Zierbena eta Kabo erne. Hor da Getaria. Getaria. Eta kalari eutxi. Bai. Erne Getariara. Hortxe dira. Getaria. Unazko arraunean. Kabo aurretik, Sartu nahi du Zierbenaren aurretik. Hor da Getaria! Bai Getaria! 20-03! Kabo, bera aurretik. Kaboko gorriak, Kaiku ere estutzen lehen kaletik. Azken txampan. Kabo bai! Bai Zierbena! Bai Kaiku! Zailkapenean Getariak 20-03, lehen txandako garaina bigarren, 20-14 Ondarroak, 3. Lekitxarra, 20-16-04, jarraian Kabo 20-16-66, segundu erdi baliotsua Lekitxarraren zat. 5. Zierbena 20-17, Kaikuko 20-20, 7. Ares, 8. Santurtzi, iragarkiak eta berehala, ohorezko txanda, Hondarribiko 35. banderaren bila. Arratsaldeon berriro, ikus-entzuleok, Hondarribiko 35. bandera dugu jokoan, Mafresari nagusiare bai, eta momentuz Getaria da erreferentzia markatzen duena. 20-02, zuzendu dute hori epaimaitik, 20-02, 78 Getariaren denbora. Ondarroa lehen txandako garailea, 2. 3. Lekitxarra, 4. Cabo da Cruz, ikusi 16 Lekitxarra eta Cabo da Cruzen artean. 5. Zierbena, 6. Kaiku, 7. Ares, 8.
Santurtzi, goazen Sara Galdararekin protagonisten bila. Unas, Eizagirre, zoriona. Bai, eskerrik asko. Bueno, gustora asko ez da. Bai, arrastropa indeu da oso guztua, bai. Laugarren kaletik, ondo? Kale hori tokatu zaizuenean zepretzatu duzue. Bai, bueno, etzan honenare, baino txarrena etzan ez. Eta ondo aprotxo dugu, guztu gungia, jortia. Konta eguzu, gu hemen ontzi honetan gaudelako eta ez dugulako ikusten kanpoaldean zer dagoen. Bai, dike mutur arte igual, etzan hainbeste olatua sartzen, baina geho olatu garbixa marra, baina arraunia egiteko olatua zan, da gozatu indegu azkenengo 2 minututan zegoa sartzeko da hor puzkau dugu. Eta ez bakarrik poparian, brankaz ere bai gaurko honetan. Bai, hori da, biletan ondo ibilia eta segida berremateon biharko estropian. Bihar, etxean, ze berezia, ze polita, lehenengo aldia mugoren mailan ez da. Hori da, estropa gehiago bezala da, baina ilusio guztiak ingoaz, eta bar gaurko estropa errepikatzea gaur. No, zailkapen nagusiari begiratuz gero, badirudi gaurko guna oso borobila izango dela zuentzat. Bai ez, no? Ematen dugu kaiko eta zierren nahi puntu bat sartu izkiogula, da, beste batzuk ezartzen dian hemen. Gozatu, zoriona. Hori da, eskerrik asko zara. Unai Eizagirreren posa, guzti zulergarria. Bihar etxean arituko dira. Bihar estropa da, emakume eta gizonentzat, getarianako ikurrina. Eta egun handi izango da, Elkanok eginiko mundu biraren 500. urteurrenaren saria ere izango delako jokoa. Bueno, goazen gaurko horrezko txandari buruz datuak ematera. Donostiarra lehen kaletik, hori jo 2. 3. etxeko trainero Hondarribia, 4. Urdaibai. Donostiarra ezan dugu Lutos, Inigo Mercader, arraunlariaren ama indelako, gure doluminak familiari eta arraun elkarteko lagun guztiei. Egon Gaztainazpi, aipa dezagun, ababorren ez dagoela mugimenturik Donostiaren artean, eta Istriborren bai, eta betiko tostetan. Bai, betiko tostetan, 2. 4. tarteka espaldare ikutzen du Makazagak, horra, Baborrean beraz, Leibar, Pastor, Frantzes, Lizarran, Larrarte eta Valentziaga, Alberdi aurrean, eta Estriborrean, denak esango ditut, Urtubien Txausti, Iradi López Olaetxea, eta Ales Gartzia. Beraz, ohiko kuadrilla edo, kezka pentsatzen dut, gaur kalearekin izango dutela. Bueno, 2. kaletik arituko da Jon Salsamendiren taldea, hori jo, eta gaur Arostegiri atxedena eman dio, Arregiri ere bai, eta Ipagarria, aurrekalaria, olaizola izango dela. Bai jauna, aurten pentsa, aste honetan Jon Salsamendirekin izketan, aurten 5 aurrekalari erabili ditu, batez ere Lizarralden lesioak eraginda, gaur olaizola, eta beste mugimendua, esanguratsua, Joseba Azurmendi Estriborrean, hankaurrean, maztatoztan sartu da, berzaitzazkue espaldara eraman du, eta Kepa Eizagirre Ortei 5. tostean dela. Gainerakoan, oso ontzi ezagutzeko modua. Bueno, etxeko traineruan nobedade bat, baina oso aipagarria ondo ezik Sagaztazu, eta gaur Gorostiaga arituko da hanketik Istriborren. Hori da, Inigo Sagartzazu, Sagar, Sukarrarekin, beraz etxeko estropadan ezin aritu, eta alde horretatik, hortxe ikusten dugu, Gaizka Gorostiaga, Estriborrean, hanketik eta jarra, eta normalean 5. tostat joalten da, eta Jon Lizarralde sartu da tosta horretan. Bueno, eta Bermeo Urdaiberi buruz, Gorka Aranberri patroilanetan, eta, aipa dezagun, azken orduko aldaketak egin dituela, prestatzaileak, eta batipat Kalleja, Ipagarria, hasierako zerrendan Luis González kokatu duelako hor, baina konfiantza badu Kalleja lekitxarari. Ohiko talde bat errezagutzeko modukoa behar bada, zerarik, kokalekurik Ipagarrina, Mikel, oje da, gaur uste dut, aurtengo ligan lehenbiziko aldiz, Baborretik ari dira. Ondo aizea, bai. Batez ere, Estribor espaldatik aritu da, aurrekalari ikusi dugu, gaur, Tabero, Goikoetxea, Lehorrean, eta oje da, Babor espaldatik. Bueno, epailen agindutara kokatzeko listo dira arraunlariak, estropada eremuan kanpokaldean ontzi asko, eta behar bada horrek ekar dezake atzerapen txikitxoren bat. Giroa leuntzen, ez da, esango nuke. Bai. Haizeak egin duena, Une honetan 8 kilometro orduko. Bai, Euskotren Ligako txandatik behera, pixkanaka, baina egin duena behera bezala. Eta referentzia ez ahaztu Getariarena. 20:0-2:18, 2. ondarroa oso eguruna izango da gaurko ondarrutarrentzat, pentsazazue, 1, 2, 3, 4, 5 puntuarezi, 6 Santurtziri. Eta 10. tokian ziren, eta dira oraindik jardunaldia bukatu arte, 35 punturekin.
eta Aresek puntu bat jandio Santurtziri, azkena izaten jarraituko du Aresek, baina Santurtzirekin ematen du bien artean izango dela lehia hori, playoffa kakotxa artean izango dugu, lortzeko eta zuzenean eskaizteko. Itxura hori hartzen ari da. Baina estropada asko dira oraindik eta susperraldirako denbora badago. Badute hain zuzen kluboi. Bueno, badatoz pixkanaka. Donostiarrakoak lehen kaletik. Begira ura, hortxe. Olio putzua bezala hor zenbait gunetan. Hori prest baita ere, bigarren kalean. Hondarribia hirugarrengoan. Laugarren kalean hemendik ikusten dugu, kanoa bat edo hortxe sartua dago. Arrantza portuaren... Alperri baita. Hor kanpoko... Alperri baita. Eskiboiaren puntan, eta... Gainera, Mikel, hor gertatzen da. Ustez jartzen dira leku batean jarri, baina pixkanaka haizeak eraman egiten ditu. Hau da, estropada ere mura ekarri. Sartu, kargu hartzera joan da, ni onginago, bai. Hori uste duzu. Ederkiago, bai. Ederkiago, txeran egoteko. Sujeta aurrekuak. Bueno, prest ditugu laurak. Laugarren kaletik Bermeotarrak ere pronto. Eta ea nola moldatzen diren gaur. Gogoratu zelkapen nagusian, Hondarribiak 111 puntu ditula. Hondarribiak 3 puntuko errenta Donostiarrari. Eta 7 Urdaibiri. Hasi da. Bueno, bota dituzte. Hor eskotxan. Horruak eta sirenak. Sirena ere bai, Hori da. Garai baten, antxoan postera hasieran eta ibiltzen zena, Han Donostiaga, gaurko nobedaetako bat. Irtera Donostiarrak, ziazko gaur ere. Atzirako txampa. Badute erreferentzia hon bat hobetzeko. Getaria markatutako. Haizearen lehuntze honek, lehen ere ipatu du, kaleak berdindu egingo ditu. Alaran berri ere, makur egin da. Periodiko posturarekin. Segundo batean dira, Bai. Bueno, minutua. Horaitxe minutua, bai. Pixkanaka hasiko dira orain, arraunketa zabaltzen. Donostiarra orain diperrogei bat paladan. Hemen hori jo. Dena ipatu dugu, 5. aurrekalaria eta Aritz Lizarralde, Mikel, baja eta salsamendik izan dugunez, pixka baterako ez izango gainera. Hau traineroak parekatuta. Hau xeda da, brankaz, branka. Bena, Munarriz. Aborlan eskatuz. Baten batek igual pentsatuko du. Dorostiaga hanketik. Haze uste gabe, haze lana. Ez. Goi mailako talde batean ez da hori gertatzen. Aldaketak pentsatuta izaten du. Baten batek kale egiten badu, irtenbidea hau da. Entenatzaileak hori dena, ondo pentsatuta izaten du. Argi Urdaibairen aurre hori, Bai. Segundo bat hartu dut. Atrás. Primeros, Andrés. Azkar esan dio, Portaran berrik, Atrás, Carlos. Medinari. Medina, Andrés. ¡Ay, hijo, ay! ¡Acaba! Baina, ¡Silencio y Cartola! ¡A remar! Kartolak astoi bezala. ¡Vengo de Iván! ¡Exprime! ¡Ay! ¡Ay! Oso gogorra, baina oraindik fresko, hasi berriak, esportzu bizia. Buena! ¡Solo remar! Getaria baino lau bizkorrago Urdaibai. Entzego, gustatzen datuak ematea hola bizkorregi, baina ja 2 minutu terdi eta... Argi Urdaibai, 2 segundo. 2 segundo aurkari. 2 segundo. Baina, babesa bukatu da. Bai. Orain bat. Hau aran berri, barka, Munarriz. Nola defendatu zuen kalea, ekeition, Kara, garriña izan zen. ¡Sigue acabando! ¡Vamos, sigue acabando! Zola garriña. Hau etxegoien. Eguraldiko momentu ederrenetariko bat. Bukatzeko, etxegoienek. Zenbat aldiz errepekatzen ote dute buka, patroi. Indarrak agortu arte. Minuto 3. Segundo batean. Arkaitz hemen. ¡Bat! ¡Oai! Horezko txandako denak aurretik, ¡Sí! Hau
aurreko bizaldetan ibilitako denborak hobetzen. 4-5-6 segundo bizkorra. Hau da maila dagoena. Hau da maila dagoena. Ez hasiko beste urte batzuetakokin, da beste garai batzuekin alderatzen. Hau ikusita ari naiz, lau ontzi handi, lau patroia handi, arraunlariak primerakoa. Profesionalik ez, bai, hor. Handik eta mendik ateratzen dutela, bai. Baina haueko no ez dira, kirol ontazik izan. Ez dira, futbolaria bezala. Saskibaloi jokalaria bezala. Anazkaret ere. Abixu, hortxe dira, 100 metro. Luze! Bai, Donostiara hori eta Hondarribia, 2 segundoko tartean Hondarribia. Ea horai, maniobra. Begira, Mikel, hauek ez dira mugitu horreko txandakotako. Zentimetrorik ere gatu. Horio eta Hondarribia, 2 segundura. Aurreti Bermeotarrak, bigarren tokian Donostiara. Oje da esan du, baina hori... Ez, gentza da, bai. Gentza da, beste bandatik da, oje da iruditu zait. Hor da azkarate. Donostiarra ongi, lehenbiziko kale hortatik, Arrura. Bai, esponda ere bai. 4:46 Bermeotarrentzat. Iago gauna Donostiarren ere iruditu zait, oso azkarra. Hirugarren kaletik Hondarribia. Denbora, 4:46 Bermeotarrentzat, Donostiarra 4:47, 4:49 Orio eta Hondarribiarentzat. Argi une hau, Lehen ikusi dugu, laugarren kale hortatik, orain txikitzen eta estropada. Ea ba. Argi lehenbiziko olatu hain garrantzitsu horri. Euskare bihurri kokatu zaigu. Bai. Orion, Olaizola aurrekalari, Campos ere, ondo ezik eta ibili. Traineru bat hartu du, Bai, eta dene gainera. Begira. Bai, 4 segundo, olatu aquí. Bai. Argi unea orentziari eta puskatzen, soka eteten. 4 segundo txandako aurkarie. Gorka Aranberriren agindutara hortxe doa Urdaibai. Listos! Horezko txandako lau traineruak aurreko garaia baino bizkorrago, Getaria baino bizkorrago. Hondarribiak ere hartu izango du, Olatu luzea, behitu nola zartu. Hondarribiak ere hartu izango du. Karagarri, ja. Txandan azkena zetorren ziaboga ostean. Begira, enfilazio ezberdinak. Enfilazio oso ezberdinak. Bai, Donostiarrak, argi Donostiarra. Atzetik aurrera. Argi Donostiarra. Olatu atzenik hartu, Aretxek... Bai, hori horretzat orain, hori galdu du orain. Ara, prestatu tabagoa. Hondarribia, Bai, galdu du. Urdaibai, bigarren posturako, Hondarribia eta Donostiarra, laugarren Orio 7ko aterapenarekin. Hori orain, Getaria baino segundu bat motela. Orain Orio asko sofritzen hor, 8 segundo galduta, estorpada buruarekin. Eta Hondarribia barka, Urdaibaien hortxe 3-4 segundotara dabe. Bermeotarrentzat itxura polita hartu du, luze honek ere. Beste bat ontauko! Ola de regata! Ara, Ahora! Sigue, babor! Torrorillo. Sigue! Olatu batek askotan estropadan lehian sartu egiten. 5 segundo ladoa tartea, Urdaibaik errenta zabaldu du. Ziabogan Donostiarra ia parean zen, orain 5 segundora. Hondarribia 2 segundora, orain beste 3, 5 segundoko tartea. Nola ekartzen duten arramu, Listos! Eskarrak batean, robota bezala esin, Ahora, cambia. Hola, pequeña avería. Batu txikia, zandu. Batu txikiarekin aberia. Escúchame. Largo. Horren berri badakire, aprobetxatzen basua da, bera. Hori jo 10 segundoko galerarekin, Orain Erne, Getaria, estropada puntu hontan, Donostiarraren demorata. Eta Getariak lan egin du eta baleko erreferentzia bada. Hemen Hondarribia, begira, ezaten, aie galduko dute orain. Estropada ere agerki ezagutzen dute hauek. Etxekoak duen errenta abantailatxoa da hori.
Donostia, bere ohiko posturarekin. Momentu garrantzitsu hori Gorputzarekin nola kargatzen duen. 10 segundoko atzera penarekin datoz horia. Pasen, salto! Poco se mai! ¡Ay! ¡Un minuto a boya! ¡Atácale! ¡Bat! ¡Guayo se va! Donostiarra, bi esamapala da. ¡Sáltale! Hogeita hamazazpi pala terdi Donostiarra. Hondarribiaren gain-gainean, Donostiarrak Getariaren kronoa markatzen ari da. Ligari begira, hor, Hondarribia, Getaria eta Donostiarraren artean 2 segundoan, 3 puntu daude. Bai, baina orain bi luze falta dira. Gora bera hundiak izan daitezke horrezko txanda honetan. Atrás! Atrás! Posi dator, Atzematen diogu. Aran berri posi dator. Con eso va a llegar por tú. Ahora, Charly, dale. 150 metro. Mírate. Eta kalea irabazita Hondarribiari gainera. 950 markatu du Getariak lan erdi. Nolatu txiki hori. Hostia, ¡atrás! ¡No subí! ¡Mirá! Ez igotzeko ritmori. Orio Getariaren atzetik. ¡Atrás! Ea ba, ¡Atrás! hor da, ¿Listos? Bermeo, No te pares. ¿Listos? oiu bere aurrekalariari, Ongi trabestuta eta abante baborra. orain 953. Hondarribiari pikein trabestuta. Balantza koskorra Donostiarrak. Orain Donostiarra, Ongi atera da, eta hor hori jo. Hondarribiari 959, Donostiarrari 950, Getariaren denbora 4 segundu gehiago, Orio 954, Ondarroaren denbora, lan erdita. Orain hirugarren luzearen hasieran Urdaibaik Hondarribiari 7, Donostiarrari 9, Orio 11. ¡Estira! ¡Hora mutilak! Arkaizkiaz makurtuta. Oso arrenta ona, Bermeotarrek. Bai, bai. Bitraineru eta luze honetan orain babes ona. Aizia dabile lanioen, Arkaiz makurtuta ikusi dugunerako. Txura ona du orain estropadak Bermeotarren. Bankolunga ere. ¡Directo! Begira, ikusita esate baterako lehen Getariaren arraunketa ipatu dugu, ezta? Orain, Bermeoko arraunari arrauna gainerago bezala etortzen zaie. Bueno, metroarekin trainilua neurtzen atxera joan, baina segurazki, koletak ere gertuago izango dituzte. Eutsi beharra dago orain. Urdaibai eta Hondarribia 7 segundu daude hor. Bien artean. Urdaibai zalkapenean hirugarrena da 104 puntu. Bigarren Donostiarra 108rekin, lidera Hondarribia etxeko trainilua 111rekin. Bermeotarrei buruz ere esango dugu, ligan oraindik Euskal Herrian ez dutela estropada bat irabazi. Euskadiko txapelketa bai lekitio, baina beste irabazitako beste dieguna Galizian Koruñan izan ziren. Begira, hirugarren kalera joan da, Urdaibai. Eta Orio, Getaria baino 2 segundu gehiago erabiltzen, 5. alitzateke zelkapena. Tartea gora, 8 segundu, 7-8. Orain berriro ere, batetik babesa aprobetxatuz eta bestetik bere zaldi jende hori guztia martxan jarrita, Urdaibai orain ari da. Txinpartak ateratzen. Ligari begira, estutu beharra du orain Bermeoko kuadrinak, hilabete honetan. Chavales, chavales, sigue moviéndote y respirando. Deja 2 balas. Una para estos y otra para el estrión. ¡Atrás! ¡Ralba! ¡Va! Begira, bian kekoak, bate bateran, begiratu ere egin gabe. Nola botatzen dituzten, bizkarrak bakarra baili. ¿Listos? Eta kaios. Bestea, Mikel, horre bigarren tostan portu ez baborrean kokatu du eta Ander Zabala azken aldean, brankaldetik dabilki. Bueno, hori ez da txarra, baldin badituzu mutila batean da bestea moldatzeko, gero, noski, Itxer Zabalak arrobiko 3 sartu behar ditu ligan, horrek baldintzatu egiten du asko, bere hautaketa. Hondarribia. 8 segundu. Lan erditan post ziren, Urdaibai ziabogan post, eta orain 8 Hondarribia. Sí, 8-9 delante. Niroen kael ondoan hortxe, dautxia, barbarra. ¡Más atrás! Hiru ona bai, baina aurre hori ez da geratu ere egiten. Hortik, aurreko boskoteak aurre hori heldu egin behar du. Ahora! ¡Atrás! Bueno, lare onda 20 metro. Tartea ez da hundia, Hondarribia eta Donostiarraren artean. Segundu bat bi, hori zabali dago, Orio urrutiago 15 Orio Getariaren kronoak
betetzen ari da, Ondarroa gero bosta palago izango dut jarraia. Xilik, jendea, Orioko treneruan. Segi zapaltzen! Etxego irek zapaltzeko baina, dagoeneko urrutxo. Bueno, baina, puntua hor dago. Bai, puntua hor eta segi egin behar da. Eta gaur, laugarren bukatu ezkero, bihar, Getarian ohorezko txanda. Bestela, bigarren txandara. Bueno, hobeto igual, Mikel? Bate daki. Bueno, haizea iragarpenak eta hobat aldaketarik ez dut ematen biharko. Urdaibe ibili daba, tarte gehiagorekin. Segundo bat gehiago, gehienez 8rekin. 20 baliza! 20! Bitu, 180 metro. Orain Hondarribia, martxe egiten, Donostiarrari, Ligari begira, hor urrezko puntu bat dago. Hori da raunko. Hor, kanpo kaldean, 15-8an gelditu dute Getariaren kronoa 3. ziabogan. Ea orain, Bermeo Urdaibai aurretik. 35 paladan, Rankaz, Gau Bizkaia. Hor, distantzia honarekin, Ziaboga zarteko distantzia referentzizkoa, treneru terdi izaten da. Hortxe dira maniobran jadanik, Bermeo tarra. Da arazori gabe. 14 eta 49. Orain eremua libre. Espondak ere bai. Tarte polita, Ziaboga. 7 segundo, Donostiarra 10era. 14 eta 56. Hartu diote Hondarribiari. Donostiarra eta Orio jarraian. Donostiarrak 14 eta 59. Oriok Getariak baino bat gutxiago. 15-0-7. Maniobra ostean 9 tartea. Urdaibai etxeko traineroari. Hondarribiari 9, Donostiarra 12, Orio 18. Orain batez ere ikusgai bigarren postuari begira, Hondarribia eta Donostiarraren artekoa. Nola izan, Nobedaetako bat Orio, arrankari lanetan. Hasi eta buka, Bermeotarrak egundoko estropada betetzen ari dira gaur, Ea, Hondarribia zerbait errekuperatzeko gaiden, gauza dauden bezala, liderra da Hondarribia, naiz eta etxeko bandera ez irabazi, funtsezko alitzatek hauentzat, Donostiarraren aurretik bukatzea, 3 puntuko errenta hori Laura eramateko. Irudi, kontrargian. Bola de barco, sigue! 28 paladan, nolatuan izango da, Atrás! 9 igo da diferentzia. Orain Urdaibai, Mikel, diferentzia honekin, bere horretan segi, eta behar badagindu izango da, behar dena bakarrik ez utzeko. Biharkoari begira. Eso es! Gaur, 20 segundoko errentarekin irabazteagatik, 2 puntu gehiago ez dizkiote oparitu. Solo tírate. Corto atrás. Topada kontrolatu eta bandera eraman. Eta 12 puntuak, jakina. Zankapenean goruntze egiteko. Gauza dauden bezala, 3. postuan jarraituko dut zelkapenean. Baina, puntu bat murriztuta. Hondarribiari hor olatu azartuko zaio paga, eta paga hori bera, lehenbiziko kalean, Donostiarrari orain. Horaitxe puntu hontan, Getaria aurreko txandako garailea, Orio baino bat bizkorrago. Hondarribia eta Donostiarraren artean ez dago txantxarik, 2 segundu bakarrik. Ara orain Hondarribiak olatu hartu eta Laura joan da diferentzia. Begira, treneri hori aldapa bera. Ona! Baina toparian Bermeotarrak ere ondo ari dira. Orain luze honetan 4 segundu bizkorrago Urdaibai Hondarribia baino. Hauentzat, asko bat, gaur bigarren honetan, Donostiarrari. Orain 6 segundu Hondarribiak Donostiarrari. Ara! Getaria Orio baino 4 bizkorrago. Olatu hona di. Oriok Donostiarra urrutiago ere izan du. Orain krisi momentu edo Donostiarraren zaz. Alaxe da, bai. Krisia edo, bueno. Bai, 4 segundu. Ies egin dio, Hondarribiak. Gorkaran berriren enfilazio, estiru borrera, Nabarmen. Argi atzetik, Bai. Hondarribiak martxe egin dio Donostiarrari, eta Orio gainean du 2 segundora du.
laugarren kaletik ibili diren txanda garaile guztiek norabide hau errepikatu dute. Gaur Mantendu kale. 3 txandak laugarrenetik irabaziko. Bai. Bederatzira hurbildu da Hondarribia. Donostiarra 15, Orioren 19, Orioren erronka gaur, Getariari segundu erdi bat ateratzea, momentuz oso parean doa. Bandera dio, garbi ikusten du. 38 palada. Aranberri patroiak gaurko garaipen. Hori da erraunketa hori. Zugarria, 200 metro. Eta postua finkatuta daude. Iarko horrezko txanda jokoa. Orio eta Getariaren artean segundo batean. Hori da. Hogei azkenak. Azken alegina. 10 segundoko koska. Hondarribia bigarren kalera, Nagusi, Bermeo Urdaibai. Luze! Hor dira Bermeotarra. 8 hurbildu da Hondarribia. Ematen du norabide honetan olatuak gehiago aprobetxatzen ari direla. Bigarrenera. Horatxe Bermeo. Bermeo. Hortxe da. Bai Urdaibai. 19 eta 46. Hondarribia bigarren. Bai Hondarribia. Hirugarren Donostiarra. Hondarribiak 19 eta 54. Bai Donostiarra. Eta oraintxe Orio. Getariaren atzetik. Bai Orio. Aurretik Donostiarra hirugarren 20-0, Getariak 20-2, Oriok 20-5. Bihar Getaria etxean ohorezko txandan arituko da. Jaun Andreok, erakustaldia handia eman dute gaur Bermeotarre. Zozketa zure aldekoa baldin bada, aukera aprobetxatu. Eta hemen da bandera. Eta bandera goze handia zuten, ligan hemen Bermeotarrek Galiziari irabazi zuten Koruñakoa, bi jardunaldietan azkarrenak izan da, eta gaurkoa garrantzitsua non, eta lideraren etxean. Hori da, eta Urdaibai hirugarren dago, hirugarren zegoen sailkapenean, baino gaurko Urdaibairen garaipen honek inork ez gaitu harritu. Azken aldian hortxe honenaren pare dabilerako, begira zer gertatzen Euskadiko txapelketan, azkeneko estropadan lekeition, eta gaur bere bertsiorik honena erakutsita, garaipen argi eta garbia, beste di Mikel, Hondarribia jakin izan du, bigarrenari eusten, iruditzen zait, asko balio duela, postu horrek, eta Donostiarraren inguran izango dut, iruditu zait, estropada oso nahi egin duela Donostiarrak, inork nahi etzuen kaletik, argi. Erregularrenak eramaten du zaria hemen, eta erne, horari dira gana. Urdaibaik 19 eta 46, Hondarribiak 19 eta 53, 7 segundo bien artean. Hirugarren Donostiarra 14, 20-0. Laugarren Getaria, 20-2, bigarren txandako garaileak Getariarra. Hauek bihar horrezko txandan, 5. Orio, 20-4. Ondarroa 6. 20-14. Gero Lekitxarra. Lekitxarra kabori eunenekoak, 16 euneneko bakarri. Zierbena, 9. 10. Kaiku, 11. Ares, 12. Santurtzi gaurko honetan, Ares eta Santurtziren artean ere, 58 eunen izan dira. Hemen duzue gaurko zailkapena, Hondarribiko 35. bandera, Bermeo Urdaibairentzat, eta palmaresean goi-goian jarriko dira 6 garaipen zituzten gaurkoarekin 7. Etxeko traineruak Hondarribiak 6 ditu, eta hor da bera saria Bermeotarrentzat. Eta zailkapen nagusian 122 puntu ditu Hondarribia liderrak, 118 Donostiarra, eta Urdaibai 116. Orio laugarren, 104ekin, jarraian Getariak Kaiku, Getaria 5. Kaikuren aurretik, 7. Zierbena, 8. Kabo, Lekitxarrak 45, Ondarroak 42, eta begira zezuloa, Bai. 35ekin Santurtzi, 13ekin Ares. Asko falta da oraindik, baina ematen du, hilabete honetan, hor buruz buruko gerra bat, lehia bat, bizi iraupenerako neurketa bat izango dela Santurtzi eta Galiziako Aresen artean. Hala ematen du, 7 estropada, 7 final geratzen direla, bi ontzi horien inguruan, baina argi oraindik gauza asko gerta daitezkelako, eta itxasoko estropadak dira, marea bizietan sartzerakoaz, eta abar. Eta goitik ere estutu da,
sailkapena. Bueno, puntutxo bat. Hori da, orain sailkapen nagusia markatzen duena. Hondarribiak Donostiarrari 4, eta Urdaibai 6, eta Bermeotarren patroiarekin da Sara Gandara aurrera. Gorka Aranberri, zoriona. Eskerrik asko. Eta iritsi da Euskal Herriko uretan lortutako lehen bandera. Bai, lanian hortan eginan eta insistitu, irabaztestanen insistitu berda, 2 aldiz postia jo deu, eta 3. sartua eta segin berda. On, eta liderraren etxea. Bai, lehenko hastian hau zapore, hasiko gozua ez ditu zango, gazilak ikunean etxea, eta minduta ginean, eta ze panorama hoia lideran etxea etorri eta hemen irabaztia, saiatzia behintzat, eta estropan ikustete txukuna indeula, kaliak egin ustela ondo igula, eta dan aprobetxatu dugu, arraunen oso ondo indeu, eta bandera irazi dugu. Garaien kalea izan da, laugarrena gaur. Bai, noiz tokatu ez zaigu. Kaliakin sorteo betan suerte txar desente eukitzen nahi geha, momentu puntual askotan, eta gaur hona tokatu zaigu, eta behitu, puntu bat rekortatzeko, eta bandera irazteko balitu izan digu. Konfiantzarako, bururako, edo dana dalakorako beharrezkoa zen garaipen hau ez da. Bai, mutilak ondo idea lanen, baina irabazlek dira, eta irabazte ez danen, dudak sortze dira, buru asko pentsatzen, eta temporada txarrak pasatzetik datoz mutila asko, eta irabazte ez danen, eta obligazio hori dagazunen, presa sartzea, laneako presa sartzea, eta lan gehiago ukitzea kalmatzen, latiguak ibiltzen baino. Eta nik uste gaurre ondo dominatu iteula zaldik, eta estropa boro jain deula. Gainera, Brankaz eta Poparian aldeak handituz. Esan dizut, inertzion hartu deu, saliatikan, ikuste zen beroketan ze eskatze zigun, ondo irakurri deu, untzilak eskatzezuna, eta boro bildu dugu estropa. Zoriona, Gorka, eskerrik asko. Vale, eskerrik asko. Gorka Aranberri, patroia hundia, eskifaia bikaina. Konparaketa gustatu zen, Mikel. Zaldiekin, egurra ematen baino nola esan du, domatzen edo lasaitzen lan gehiago duela. Bai, hori. Eta txarra hori. Zabala entenatzaileak ere, zidan demoraldi ateriko elkarrizketa batean, bai. Beste aldeko baino be izango da, Bai, mandua baino be. Bueno, haitzu, itxura ona du, lehia honek, patroien zailkapenean, Unaxe Izagirrek, 12 puntu, Ander Etxegoienek 11, Etxegoien liderra da 103 punturekin, CaixaBank sariari begira, eta baita ere, hemen da, liderra, etxeko trainerua, Hondarribia 122 puntu, Donostiarrak 118, Urdaibaik 116, zaleak, berdeak, posik dira. Ez dute garaipena lortu, baina bigarren postu eder bat lortu dute, eta sendotu egin dute lidertza hori, 4 puntu orain Donostiarrari eta 6 Urdaibairi. Orio 18 dago zelkapenean, 4. postuan, errenta handia du Getarienen aurretik, baina biharko egunez orezko txandatik, bigarren txandara pasako dira Zaltzamendik prestatutako gizonak. Eta beste datu bat, lehen txandan izango dira Zierbena, Kaiku, Ares eta Santurtzi. Eta bestea, Mikel, eta datuak aipatu dituzu, bigarren luzean eta 4. gaur Poparean, azkarren, Getariko esperantza. Korronte gutxiago izango zuela, konforme, zalantzarek ez dago. Hori da. Baina kale bereti joan den Urdaibai bati, hori da. Irabaztea hori ez da kasualitatea. Hori da. Argi eta argi. Urdaibai Brankaz nagusi izan da, eta Brankaz Getaria lehen luzean 7. kronoa markatuta joan da, eta 3. 6. Baina Poparian Getariarrak maixutasunez ibili dira, Unaxe Izagirre patroiaren aginduetan. Eta zaleak oso pozik, noski, berehala etorriko dira agintarien ontzira Bermeotarrak, oraindik ikusten ditut hor urrutitxo, beste protagonistaren bat zara, eskura baldin baduzu eta modurik baldin baduzu. Ikusten alduzu, Hondarribitarrek zer jarri duten? Bai, laster Mikel Orbañanozekin, pare bat egingo dugu. Oraintxe nahi baduzu, Mikel. Aurrera bai. Bueno, ez da posible izan, baina alden gutxi galtzea da gakoa, gero ez da? Hori da, bai. Bueno, beti nahi izateu irabazi eta jarraitzaileen aurren gehiago, ez? Garaipena garrantzitsua izango litzake, baina gaurkoan ezin izan du izan. Zorionak, Urdaibai Berme hori, oso estropa hona indutelako,
eta gure aldetik postzik, gehien bat, azken orduko movimentu txiki bat egin berri izan dugu, eta alare errendimendu polita dela jau trenerua, eta oso guztua, eta liga bat lehiatu nahi baldin badeu, honei garrantzik eman berra gau, puntu hauei. Eskerrik asko, eta segi mutiekin, eskerrik asko. Bale, zuei, eskerrik asko. Posik izango da Orbañanos jauna, gora bera ere. Nahikoa esan du, gora berarena bat, baina gero, liga lehiatu nahi badeu, posik egoteko moduan gara, gaur salbatu duguna. Hori da. Salbatu, bigarren egin dut. Bigarren egin dut. 11 punto, 11 puntu, zorrora. Eta bermeotarrak agintarien ontzira hurbildu dira, eta oraintxe igoko da Gorka Aranberri. Lekeition izan ziren Euskadiko txapeldun erakustaldia eman da. Gero Lekeition bertan, azken aste buruan Korreo Bandera joko antzelarik izugarrizko estropa. Harrigarria. Oberik ikusiko aldugu, aurten. Estuagorik ez dut uste. Amabi euren, bi honenen artean. Ligako bi honenak aurrez aurre izan ziren hor, eta azkenean Hondarribitarrek lortu zuten garaipena. Gaur ordea, Hondarribitarren etxean, Bermeotarrek. Ikusi alduzu zer egin duen Aranberrik, txekearen beste alderdi erakutsi zurian zegoena. Bueno, humore honeko dagoen seinale. Orain botila erraldoi hartuta. Ondo astindu. Zimelaskoa, Mikel? Ez den noizbaita aipatu izan dugu. Beti. Arraunlaria baina patroiak ere nola prestatzen diren. Ze prestaketa fizikota eramaten. Atleta dira, Gogan dut, hau patroien irudia, Gorkaren kasua jarriko dut, bere ala. Zagartzazu alkate jaunaren eskutik, bandera. 35. bandera, Bermeotarrentzat hemen Hondarribian, Afresari nagusiare, haientzat dena, eta gozatzen ari da. Eta hemen entrenatzaile jauna. Serio asko. Iker Zabala. Patroiaren sufrimendua eta lana eta baskularekin gora bera zer den eta Gorka etorrita Galizian, izango dira urte pare bat, eta entrenamentoa bukatu, mutila furgonetan zartu, eta guan ingurutik, eta bapatean, zein azalduko korrika, hoteleko bidean. Estropada ondoren. Ez, entrenamentuaren ondoren. Estropada bezperan. Gorka Aranberri. Korrika hoteleraino. Hori da. Eta bera bezala besteak, Bai. Guztiak daude. Garaile bera protagonista da, eta kasu hori... Zintzela bezala. Alaxe daude. Arrauna gora. Eta momentu bikaina. Eta bere ala gure hausnarketa. Garailen azken txampa hori ere bai. Eta beste protagonista bat badu. Zara Gandara. Gora Arraunak, sorionak Bermeo Urdei bai. Aurrera Iker Zabalarekin Zara Gandara. Bai, hementxe urrutitik bere mutilak Arraunak nola egotza duten ikusten, soriona. Eskerrik asko. Zer sentitza oso, Iker? Postasune, lasaitasune, gauzak ondo iniko aztibe oso ona indugu, kale behona, bakizu, hemen irabazteko gauz gitxik erabakitzen diez, detai gaitxik, eta erabakargarri da kale sosketare bai. Baina, gaur Bermeo txapeldun, erramutan be ondo ikusi dotez, momento klabenean, liga gure badu nire bastie hasin behar garaia puntuak emorrizten, eta gaurko eia pasada eta bizarko eia pentsatzen. Biharko pentsatzen bai, baina arantza batzuk endutare bai. Arantzak ez dakit, beste estropada bata, oso importantie, ribalaren etxean, baina guretzako beste estropada bata eta bizarko estropada be oso garrantzitsu izango da, eta irabaztera joan gara. Eskerrik asko berturatzerren. Eskerrik asko. Iker Zabalaren adierazpenak. Garbitz egiten du beti Ikerrek. Mira, Mikel, apuntatu ditu. Zarak galdetu gabe, biharko eguna bi aldiz aipatu du, orantxe, bandera jaso berritan. Pentsa, entrenatzailearen burutik une honetan zer da bilen. Galdetu gabe ere, liga aipatu du. Liga irabazi nahi dugu, eta abar. Eta bestetik, iruditzen zait, garrantzitsuna Arraunen ondo egitea, baina behin berdintasun maila honekin kale zozketa ere erabakigarria izaten dela. Eta zure aldeko denean esan onartu lege honek. Hori da. Gaur ona, urrengoan kaskarragoa, denetarik probatu behar da, eta guztietatik erregularrenak eramango du garaipena.
Azken minutu hori ikusi behar dugu. Hauxe da Bermeo Urdaibairen azken alegina, azken txampa. Risi, 20 últimas. ¡Va! Disfruta. Y ya, luce, luce. ¡Ay! Con un, dos días. ¡Va! ¡Ander! ¡Va! ¡Va! 15, Geray. ¡Va! Con esta ola, a lo campeón. ¡Va! ¡Va! ¡Atención! 11 delante. ¡Das! ¡No sprintar! ¡Ay! ¡Ay, Iván! ¡Ay, campeón! ¡Luce! ¡Luce! ¡Ay! ¡Ay! ¡Ey, no sube! 5 o 6 más. ¡Va! ¡Y sí! ¡A tomar por culo! ¡Dale por tú! ¡Fuera! Horrela bizi da. Estropada amaiera. Garaile sentitzen den kuadrilla baten ontzi barruan. Erritmorik ez igotzeko ere izan du, Bai. Zertarako. Bai. Larrak uxatu behar dira, bere neurrian. Irabazlesenak hori egintzen du. Bai. Bihar beste estropada garrantzitsu bat. Gaur irabazita zegoen estropada, azken txampa horren ataria. Bueno, konparatu beharko ditugu lankideok alde batetikan aizeari buruzko datua eman dugu tarteka, baina gizonen lehian 3 txandetan 10 bera izan da, abiadura hori. 9,4 lehenengo txanda, 8 bigarren txanda. Hemen duzuet taula, eta 7,7 horrezkoa. Alegia, egin duena leuntzera egin duela. Ura buelta hartu duenean, beti bezala, eta arratsaldetan egiten duena, oroar gozatzera. Hor, esan daiteke, hor tartean kokatu zaigula garaileen txanda, momentu batzutan. Hor, 3. luzean behetik, gero pixka bat gora. Haize gutxiago harrapatu du 3. txandak, baina korronte gehiago, Hori da. Hori ere, oraindik ez dugu neurtzen, Mikel, baina hori, bistakoa da, eta hori denok dakit. Bueno, datu gehiago lankideok, nahi duzuen txanda jarraituz. Hemen norabideak, lehen kalea, zuzen, Donostiarra, Orio, Hondarribia, begira. Zentimetrorik aldu ere egin gabe. Orain bigarren luzean. Barrurantz mugimendu gehiago, olatuek hori egintzen dutelako, begira Donostiarrak, kanpora etorri, gero barrura etortzeko, Orio zuzen. Bermeo. Bai, horiek olatuak agintzen duena, begira, olatuak zer agintzen ziren. Zabaldu pixka bat, barrura etortzen. Kanpora zuzenago, segurazki. Zuzen. Laurak zuzen, zabalaterata, borkaran berri. Eta orain azkenengoa. Begira, Donostiarrak begira, olatuak zer eskatzen zion, hori zer eskatzen zion kanpoko alderdian. Hondarribia ere bai. Gurutzatuz bigarren kalean bukatzeko. Eta bere kaletik amaitu du, bere kaletik. Hasieran bai, horrela jo. Bai, azpimarragarria iruditzen zaite, gaur bai lehenen txandan, Ondarroak, bigarrengoan Getarian eta 3. Bermeo Urdaibai. Horixe egin dute 3. Mantendu eta 4. kaletik bukatu dute. Bueno, askotan izaten da nolabait ere, ikusi aurreko txandan joan denak zer egin duen, ondo atera baldin bazaio, uraxe egin. Ona, oso ona ere, Miguel. Eragarri gustatzen zaizkitabek estropada, gero interpretatzerakoan eta iruditzen zait oso baliagarriak ditu. Oso lagungarria. Erlojupeko lan eskatzen dute prestatzeko, baina balekoa da eta osotasunean beste itxura bat hartzeko balio du. Eta hauek dagoeneko biharko estropadan prestatzen, pentsatzen barka, Lehen ere esan dugu Iker Zabalak Sarari, galdetu gabe, 2 aldiz esan dio, biharko eguna eta biharko eguna, eta askotan ez dakit, baina batzutan esan duguna, biharkoa orain txartzen dela, dagoeneko ongi hidratatu, pixkanaka, deskalentamentu, edo euskeraz, itzuli beharko genuken, desberotu, edo horrelako hitzen batekin, itzuli beharko genuken hori egin, lasai etorri, begira, horra, Ander Zabala bera, nahiko aurre danez, jaten ere, aurki, hasiko dira, eta biharkoari begira. Eta izaten da beste joera bat, orain, nolabait ere, bihar hariko den
eskifaia edo aridu daitekeena oraintxe osatu eta 10 bat minutu ibiltzeko aruntz eta onuntz. Bihar beste egun bat bai, Getariako uretan izango da hori, Getariako ikurrina, Getaria Oresko txandan izango da, baina badakizue bandera lehen txandatik ere irabazi aldala beste askotan gertatu den bezala, ikusgarria izango da hori, eta lehen txandan zierbena izango dugu lanean, Kaiku ere bai, bigarrengoan hori jo, eta estropada handiak izango ditugu, biharkoak eta emakumeen lehia ere, benetan zorrotza Orio erakustaldia ematen ari da, demoraldi paregabea burutzen ari dira oriotarrak, eta ikusi egin beharko dugu baita ere, bihar zer gertatzen den, Arraun Lagunak gaur luze batean eutsi dio, gero bukaeran berriz etorri da oriotarren nagusitasuna, eta emakumeen lehian ere burruka handia dago Donostiarra eta Tolosaldearen artean. Beraz, biharkoari begira, Gaztañazpi jauna, Getarian estropada eremu latza, gogorra eta mamitsu izango da, dudarik gabe. Sarrerakoan esan dut, eta pasaren urtean Getariak igora lortu zuenean, aipatu nuen gogo handia geneukala, biharko estropada ikusteko eremuarengatik, eta bar, ez dira asko Euskal Herrian, lehenbiziko luzean da hirugarrenean, poparean olatua hartu daitezken olatuak, eremuak, elantxobekoa datorkit burura, eta alde horretatik, bihar jarraipena izango du gaurkoari begira, iruditu zait Euskotren Ligan Oriok berriz ere nagusitasunez, lortu duela garaipena batez ere poparean asmatu duelako, eta gero ondoren ikusi duguna, 3 txandak laugarren kaletik irabazira, baina 3 lan bikaina eginda. Beran badirudi, 7 estropadaren faltan Ares eta Santurtzi eta Aresen artean buruz-burukoa egon daitekeela, eta iruditzen zait, goitik, oraindik, onena ikusteko daukagula, Orio atzeratu da, selkapenean, baina 6 puntuan 3 treneru dauzkagulako estropadak onenak falta direnean. Asko, garrantzitsuak, eta denak itxasoan, Bermeokoa izango da azkena itxasoan, eta gero El Corte Inglés banderarekin amaituko da, Liga tartean Donostiako bandera dakizuen bezala. Bihar Getarian izango gara, Zara Gandara, pres baldin bazaude, zuretzat minututxo bat. Hemen, gauden zain, zeuen zain, eta gauza bat esan nahiko nuke, desberdintasun dagoen 10 minuturen bueltan, estropada bukatu danetik, espigoi osoa jende, eslepo jendez mukuru egonda denbora osoan, arratsalde osoan, eta orain ia utzi dago jende dana, berde koloreko inurri asko eta asko, herrirantza doaz, eta ondartzan ere jende gutxiago. Eta uretan ere bai, Orezko txanda bukatu danean, berehala etorri dira atzetik ontzi asko, eta horri egon dira ikusten bandera emate hori, baina orain ez da inor gelditzen. Semaforoak ere eraman dituzten, pentsa. Eta esandakoa bihar, ez usteko beteriko estropada bat izango da, esate baterako Zierbena eta Kaiku bat lehen da biziko txandan, Lekitxarra bigarrenean, eta Getaria etxeko trainerua Orezko txandan, hori dena bihar ikusiko dugu, eta baita Euskotren Ligari dagokion lehia polita ere, Mikel. Ederki Zara, baindarak hartuko ditugu biharkoari begira. Gaztañazpi jauna, batzuk ondartzan dira oraindik. Bai, nire igual joango naiz, pixka freskatzera. Ez da txarrena izango. Bete-beteko estropada ikusi dugu, Mikel. Bai jauna, eta zorionak Oriotarrei eta Bermeotarrei, bukatzeko. Ederki, bihar lehia handia Getarian, goizeko 11:00 konexio egingo dugu, zuekin eta 20 gutxiagotan hasiko da emakumeen estropada Euskotren Ligako lehia. Besterik ez, gora trainero estropadak, eta ondo bizi!